Zuek. Bueno, lagunak, eta inigo, gatuko izuet pausuz, nundik nua bilgoean errezetaiteko garaian. Ingo deuna da, lehen da bizi egalak, bueno, garbila daude, baina ingo ditugu mostu, 3 pusketetan, puntxak endu, eta gainuntzekoa ontzen jarriko deu. Ontzen jarriko deu, hemen dekau, soja pixkat, dekau kanela, sesamo olioa, oregano pixkat, eta baratzuri hautza. Behin, onduta daudenian, ingo deuna da, hemendi pasa, hau da, patatan fekula. Ez bakazue irinetik pasa eta prejitu eta listo, baina honek bere ikutu ematen dio. Eta behin, prejitzen ditugunean, ingo deu saltxa batea sartu. Saltxa iteko, ingo deuna da, hemen dakau, azukre beltza, jengibria, lima, sesamua eta kanela baitare. Hemen sesamo olioa eta ura. Ingo deuna da, karamelizatzen jarri urakin, ur pixkatekin azukria, berta jengibria raiatuta bota, liman zukua eta birrindura ebai, gio sesamua, kanela, olioa eta murrizten utziko dugu. Eta gio ingo deuna, behin prejetuta daudenian, oilasko egalak, saltxa horta sartu, bertan goxatu, eta honen berdia bota. Gio, barazki hauekin, ingo deuna da, dena tiretan moztu, hau segurazki zuritu ingo dugu piper morroia, italianua tiratxoak atea, kuiatxuare bai, azena joakin ebai, eta dena tiratxoak atea ostian, ingo deuna da, pasa baratzuri hautzetik, piper hautzetik eta kanelatik. Bertan pasako ditugu, eta hori da tempura irina. Tempura irina, goxatuko dugu urpixkatekin, puntxuan jarri, bertatik pasa, rigitu, eta platerian lagungarri, jarri. Alos? Hola errexamate. Hola errexamate, bai. Osagai asko daude, baina bakizu hemen ontzeko eta saltzaiteko, etxian bakoitza kanakin moldatukoa. Hemen ningo deuna da, behitu, ni hasiko naiz, oli askoak ontzen jartzen, eta zu makiltxoa prestatzen jungo zea, bale? Behitu, esan deuna hemen zuritu ingo deula, jo bestela sala pixka potolo eukitzeu, ni uste dana ez deula biharko, hartu zakerdila, zuritu, eta geho makiltxoa gatea, bale? Pepitak eta atea, bale, oso ondo. Bueno, esan dakua, txukuntzen jarriko gea, eta mingaina ematen aldi berian. Bueno, joko olimpikoak inaziko gea, ze, ondo ibilizeate, ezta? Ondo ibili dia kirolariek, gure bai, ez? Ire bai. Bai. Eta Euskalduna ze, zeo gehiago espero genian, o ze, noaino iritsi gaituk? Ba, nik uste lan ona induela, gero beti da, ez? Hobi haitia zitxola, eta besti haitia zitxola. Kazetariok aurretik beti, ba, igual, dominiak eta hemen ebai, eta hau kasi inda da, oire esate dugu, ba, dominia, ora. Bueno, nik uste gertatu jela, igual espero ziteken dominian batez ateatzea, eta eraberen, ba, igual gehiagi espero etzan, ba, pau etxan izena bezala, ez? Ba, olako domina bat, batean iritsi eta horre joak kriston subidu jamateu. Baina orokorren, nik uste oso ondo parte hartzeko puruarea ondila, lurralde guztitako kirolari izan diteu, eta nik uste ondo haitu diala. Nola bizitzeko olako momentu bat, olako leku batian, olako kirolari puntxakuekin, berezia izan biharrik, ez da, egoerak? Bai, azkenen, iao, ez bakarrik jokutan, azkenen, Bastin Fundaziotik, pentsa, urtetan, nik ja 2011 azkeoztik
behaiekin lanen eta pixket kirolari jarraitzen, eta urte guztintzear programak ikeen nolakoa dan Parisiako prestakuntza, edo bere garaien Barriokoa, o Tokiokoa, eta claro, iristea izarea, eta handaukekin kirolari hori pixket ezautzek, hor denbora pasaek, hor arekin nio naiz, eta ez da hotzotzian nola baite kirolari baten gana iritsi, eta badau beste, implikazio bat, edo askotan adiskidetasunare bai, urte askotan batez pintxa piragüismo mundun, zenbate orduin diteun, eta beste emat kirolekin bai, ez, eta orduan, badek politia, eta badek pixka berezi alde hortatik. Eta taitira esaldi eraman, taitira surfa ikustea, eta surflarikin egotea. Ez, horre, gaina eske pentsa, ez, lau surfista genitunan, ez, Nadia Erostarbe, Joan Duru, Andi Krier eta Janire González Etxabarri, batzuk ja esperientzia dunak, Joan Duruntzako nik uste azkeneko olimpiar jokuk, eta bestentzako iaia astezan bide bat, ez? Eta oso kategorin ibilia, baina egia da logistikoki guretzat 54 kilolari eukita, ara jun eta, baina surfak gehoixezekak, ez? Oso olatuan menpeaola, eta bai, ezin dala eusen lekutan kantxan, gaur egun badu, zea olatu estatikoak eta zea piztinetan daula, baina... Biotak egin baina olimpismoan olatu estatikoan inbeharrotean, o ez da inbehar, eta... Bai, ondi atrekin, baina batzuk esaten du, hori txasuan, da batek olatu ondi askala eta bestia txiki, eta estatikoan dana berdina, baina nik usten dut surfistan donare holi dara, ondo irakutzen txasua, eta olatu ona rapatzia. Baina, Kelly Slaterrek esan du, baietze, horrek piztinan behar lukela, eta... Bai, beha dakalako piztina, igual, beak indik piztina retiratzen nahi dalako, ez? Eta beste batzuk, nik uste nahiago duela, surfan berezko naturaren harreman hori, eta... azkenen erabaki ginean area jutea, ez zuela aukera bat. Kirolari asko kurritu gabe gehatzeko arriskoa sortzezun, eta han egun pilo bat, eta baino oso leku celebra eta berezi omen da. Ez oso erosoa laneako, han azpiegitura gutxi dare, eta... ezkinean jun, baina... ondo pasako zenuten bezala, leku arrazan jute. Jo, piragüistekin, hemen gurekin egon zuan Begoña. Lazkano. Txor haute bai aurreko batian hemen gurekin izan nuan, baina, gehiago izan dituk ez da? Zenbat piragüista izan dituk olimpiadetan? Urbizitan txorraut beha, Miren Lazkano eta Pau Etxaniz, eta Urlasaietan Begoña Lazkano gaina, no esaten niana, nik Begoña Lazkano ezautzit 2011 azkeoztik jaur borrokan zebilen, eta urtek eta urte borrokan da 2024 lortu dik olimpiar joko batzutan lehenengo zutia. Orduan, olako historiake, esatiten, ia hoan, esken eska honek zenbat lan indiken honen juristiko. Zenbat urte, zenbat ezezko olimpismoan. Eta ikiaren zenbat lan inber duen, Bai, kistona. Batzuk, zorionez, eta behondeiela oso askar lortzeu, ez? Pau Etxanizek oso gaztetxo, lehenengo jokuk, domina, bumba. Baina kasu gehienetan, hor burroko handia otik atzetik da. Eta gero esatezuna, zenbat urte, entrenatzen, aurrengo olimpikotan ez hartu, urrengotako salkatu nahi, beste 4 urte lanian, jakin gabe segertatukoan, gaina. Oso bide luzea, gaina, 4 urte... Eta lezituak eta ez bai, aberrondo tortze dituken, zeatikan horretakak zerbait pasatzia, bertan bera gelditzia dena, ez da? Bai, azkenen eozien lesioke ziklo olimpikoa eraba baldintzatzeu, gero 4 urtetan bizitza asko aldatzea, askotan kirolaren esklabu diela pentsatze du, baina gero hor bat zeude, aite izan, ama izan, edo bestelako planteamendu bizitzan, ez? Eta orduan, ostras, 4 urte oso bide luzea da, eta ia esan askotan, kirolen, nik uste bizitzan orokorren ez musikan ebixe pasatzea askotan, iraunkortasunak eta horregoteak eta temati eta euskorregoteak askotan sari emateula, ez da. Bego Lazkanon kasua hoxe da. Lana, eta kiston pozantxe nautikal estadiumean ikustea beha lehian, eta oso histori politia bizitu. Gainea, Euskaldunak hemendik kanpo ikusten denean bat itegea, ez da? Eta hor danetik egongoek, ez da? Bai, eta kirolarin zenidekin topatu, haike, urtek sufritzen, kirolarin atzetik, momentu honak, txarrak, lesioak, holako zeak eta bai, oso politizatea. Bueno, eta gero, komentarioak eta inberditu gina. Gorru, naeken nahi esatek, o esan inberdileze esan, o askotan gauza asko isildu inbiarraiz, o azkarrean notizia ematekotan, motxian eta azkarrian, ibili berdik, igual nahituken gauza nahi ezin ditu kontatu, ez da? Ez tek ezin deke lago beste esan, dek, ostra, minutu eta 20 segundu zuzket, zezate ja. Gaur kirolari bizki hauleian, eta sartu inbehar, da gaina bakoitzan testian zesatu nahi. Bakoitzan 20 segundu, azkenean. Premierrean editatzen, ostra, ber nondik entzizkioten 2 segundu, kirolari honek esan du noni, eta hau denboratan sartzeko, ez? Orduan, askotan jende galdetzit, jota, kirol dana eta zaldakik da. Ez, baina, oinarri batzu bozkak, eta geho, errealitateadek asko sakontzeko aukerare ez diaula ukitzen. Orduan, ulertu barrek zeidan pasatzen,
zeatiken hau beste eliminatuan, olako kontu jakin behar dituk, bestela. Eta ikusin behar izateituk danak, o grabatutakoak ikuste dituk, o gainean eote, askotan batean etokatuko zaizkik batzuk, ez da? Baina zorionez ja, teknologik eta jo gaur egun, mugikorren bertan, guke, ez egit, hartuek autobusa leku bateri bestea juteko, eta ja partidoi ikusten aiaiz. Mobilen, edo ordenagailun, simultaneok izoze bali mazeok, egut lantaldeare banatu itea ekiu batzutan. Baina bai, nahiz eta igual ez aizen jun leku batea, ikusitek eta... Zenbak ide jute zeate? 3 lagun jute geholako. 3 lagun. Elena Etxebarrieta, dala Bastimeko komunikazio arduraduna, Imanol González Gurrutxaga, beste lankidea kamara eta editore, eta nine ur. Vale. Eta zu zertua sordu, nete ben eskutik, o Bastimen eskutikan? Bien eskutiken. Bien eskutikan, vale. Haure tiratan esan diak? Bai, hori tiratan iteko behitu zan. Zuritingo jau? Bai, behitu, hau guain, organikoa bota hor bera, eta zuritu baino, behitu, atekoek horrela, Vale. Hori dekarrazo ja, vale, nik hau kenduko ja paretikan. Eta honekin ingoeken adek, behitu, adibidez, geho, bihotza horrotzikoek, baino, erabilikoek hau, eta honekin ingoek azala harrapatu, hola, lau pusketetan nite jok, eta hauek ititu makiltxuak, bale? Eta barrukoek utziko jau orkan geho entxaladai botatzeko, nahi deuneko, bale? Bale. Egintuan, hori, lantaldia jute zatela, 3 lagun jute zate, nola kudeatze zuetan bakoitzan lanak, adibidez? Begia esan, taldeak osatzeakoan, normalen, Elena eta Imanolek talde bat osatzeu, eta geho nik neonek beste bat. Txiko pa todo, esatean. Bai. Ni moldatzen hau kamarakin, moldatzen hau dronakin, moldatzen hau irratiko zuzeneko egiteko, moldatzen hau editatzeko, eta bueno, azkenen, erabakitzei hau. A ber, logistikoki zerdeko beha, nolako entzitze ziuko erresago, bilaunek iteko egokigoa gotea beste lekuoi, orduan zuek area jun, da nik bakarrik hemen erresago ekiko etiteko edo. Baina egia esan, trokatzean bezala xe, ez daukeola bestelako zeaik, gaur hau zeok eta banatu. Eta deneta iristen saiatu eta askotan... Eta gero, ordutegian aldetikan, bakizue, hau beti igual hemengo informatibotan ez tokatzen ordu hori, zue sekratuta uste zue, zuzenian botatzen zue, o nola dititu zue historia hori? Segunda joko olimpikok nundian. Pentsazak, Rio de Janeiron, uste ditukela 7 ordu aurretik, 8. Eta Tokion berriz, edo Piontxanen, egukotan Korean, atzetik. Orduan, hor ez daukek tartea ondia, deke normalen zuzeneako ez dik aukereik ematen, akaso hango atxaldea eta hemengo guerdia kuadratzituk, eta orduan bai, Maialen Txorrauten urre harrion zuzenen kontatu benian. Vale, horrion gainean, ez da? Haian, brontzia Londresen lortu zian, daki horrion. Ze sentimentu hor urre bat abesten dekenian horre, ikiarria izan beharrik, ez da? Kristona, gaine hor Maialenekin gauza asko pasazian oso politiak. Maialenek Londrestak egon, hola baiteko, hau potolo xamari, balen diatu? Ondo zeudek. Bai, gainea kuiatxua xamurraek eta tempurakin eharki geratuko. Maialenek Londresetak gero geldia lehintzian, ama izateko, ane jaioan, eta hor piston proiektua, anekin, bere Maialen esenarra, anenakia Xabi bere entrenadorea, denak elkarrekin leku guztita, eta zaintzaile bat, Xabi lanen, Maialen lanen, batea itzeielako. Une igualen gainea. Eta orduan, apostu kriston egin zuen, da guk horren berri bagenun, bagenekin Maialen oso indartxu iriste zala, baina ia klasifikatorian eliminatuan, justu pasa, geho semifinaletan jatxukun, gauz asko paseituan, eta urre hori, eski urre historikoa zentzu guztitan. Guan dek, eta izangoek, Bai, eta gaineak hor, pasauan oso goza politia, eta dek prentxaurrekon, Imanol Magro eta neko itztegeria zeudean berria egunkaritik, eta ni neu, Bastim, Euskal Telebista, Euskal Irrati Telebistatik, eta elkar behidatu da, hostia, hemen, igual euskeraz galdetu inbarko zio. Maialen egin bizitza zuen euskeraz zin, Eta, baina, impresioari itxezun, areto bat, nazioarteko gazetariz beteta, mikro eskatu, mikrofonoa kiston anantziakin, hartu nik boz honekin, eta, bai Maialen, zataten behidata. I'm making a question in Basque language, eta, hasi nintzen euskeraz, eta itzultzaileak esan zuen. Okay, I think I cannot translate it. Eta Maialenek esan zion, no worries, I will do. Maialenek intzun euskiaz erantzun, geho gaztelera itzuli, eta geho ingelesa itzuli bere burua. Izan zan lehenengo aldia olimpiar joku batzutako prentxareton euskiaz itzitezala. Ona, eta bertan. Eta inigo la voz bertan. Nauzi. Bai, orduan, olako momentuk eta olako lorpenak, ikaragarrik, azkenen kistona. Ondo. Bueno, ezino begoaz, lan asko aurretu du, labanare moitzekik, ez da? Ibiltzea izukaldian, tokatzea zaige, joko olimpikotan ibiltzea... Joko olimpikotan, etxio denboi, izukaldiako. Bazkaltzeko ere, batutan etxio denboi.
Bueno, eta hemen egia lan, gauza asko aurretu dugu, saltza martxan, oi asko ontzen, eta hemen ikila makiltxoanak inditu. Gero ingoitu duna baratzuri freskoanak, eta baita ere azena joanak. Eta bitartian jungo gea, elikagai onak hartzeko, negua ondo pasatzeko, gure organoketa bikainoteko. Jungo gea, Amaia Diaz de Monasterio gure erengana, eta ikusiko zue, zea holkuonak emango izkigun. Ongi etorri Joseba, Amaia Nutrizio Zentrora. Gaur udazkeneko platerak, botikin preparauku, negua ondo pasaiteko. Animak ezarai, apunti egartu, Negu honak kukuta. Udazkena, birikak, esteak. Birikak, sufritzen bu, bronkixotatik, biriketatik, katarro fuertiek hartzen bu negu danetan, jasi bigara lantzen. Eta katarruakin gauz zerrin geike, kipulia. Hau mesillan otxien ezin ja falta. Zati juiten du, eta platertxo baten mesillan otxien jarten du, gure birikak zabaldu, aromaterapia betartez, eta gure mokuak, bigunketako eta samurrau botateko kanpora. Salda ezin ja falta. Salda asko hartu bihu. Kipula, perejila eta berakatzaken injako saldia. Zer geixau? Nik gehituko neben jogur naturalak dakoi probiotikuak. Launketan dozku defentzak indarketan. Esti apurtxo batekin balimadoiaz oso ondo fango xatzu. Eta gero infusinuak, zendabelarrak daku. Kasu honetan ekarri otzuet erromerua. Eta usaimen horrekin, launketan du ambientia garbiketan, eta goxo goten eta arnasa eta sudurra eta zabalketan eta birikari laguntzatxo bat emute xau. Gure platera osasuntxuan ezin gia falta barazki berdeak eta zurixak defentzak injartuta ekibiu, antibiotiko lana iketa behin produktuak ekibiu betik gure plateretan, eta oin babestu inbigara. Udazkena, argitasuna bera doia, pikintxo bat tristura antzien gauz, melankoliko gauz, eta gure platereko osagaiak lagunduko esku hobeto egoten. Kolore naranjadun barazkiak eta frutak gehitzia ohiku esan biako da gure eguneroko paskari eta faixetan. Eta zaintza ikia bian bu, zaintza lana, gure gorputzian, horrek ezin gia falta. Zer? Sopak eta barazki kremak. Ze organok lantzen dau? Ze organo dau sufriken? Ze organokin bidau lana pila bat? Gure birikak. Eta birikak zer bia daue? Pikantiak, txispa pigintxoa du. Horretarako erabiltzen du espezieak, kaiena, espeletako piperra, horreitakoak ezin gia falta. Gure organo bat landu biuna asko, dia esteak, gure mikrobiota. Zenbat entzun du mikrobiotari buruz. Mikrobiotiak hor bizidunak dauz, eta horre bia daue elikagai batzuk. Ze elikagai? Fruta eta barazki askodun platerak. Eta zuntzak. Ze pasau da? Gehiegikeri asko injudaran. Pila bat. Eta oin, ostua, zuaitza, bere pisuak entzen dabil, bilusten dabil, negura prestatzen, eta gube prepara hori bigara horretarako. Gure estearen zaintza oso importantia da. Defentzan inguruan, lehenengo kibixak jasoten gabiz, vitamina C pila badako, antiozidantziak. Antiozidantzi horretzi dia guretzako, oinatin esaten da moan guardasolak. Ez? Aterkinak. Aterkin horrek ikin duzko babestu. Eta daku gero, limoia eta naranjia. Beste aukera batzuk, pomelua izaleke, lima izaleke, baina gurera begira, honeitakoak hartuku asko. Zela, sukutxu bat ingeke, limoi sukutxu bat, baraurik hartzeko urapurtxo batekin. Eta propoleo pikintxoa geiketan maizatzu, antibiotiko hori emuten dozku, euron erle etxia babesteko, erabiltzen du, bai propoleua eta bai estixa. Eta bukaketako, frutak, sagarrak, ontxe jasota daku, konpota batzu prepareku kanela apurtxo batekin. Afari harinak, digestio samurrekuak hartuko ju. Zure esku dau, zure zaintza.
eta janak lagunduko zu. Ziklo badaku, bai gorputzak eta bai zuaitzak. Udaran euen kolore berde eta bixi, eta negura preparaiten ostoak kolorez aldatu dau, biluzten hasiko da eta deskantzura joango da. Soltau, garbitu eta negura prestatzeko. Gure elikadurak lagundu ingozku. Eta nerekin hori zabizei ikasten. Beraz, animau, martxan jarri eta hurrengo arte. Agur, gero arte Joseba. Amaia, mila esker, zure aholkoengatik, eta egia esan, ze garrantzitsua ez da, ondo elikatu, besatu da bikak ondo zaindu, gorputza ondo zaindu, azkenian ondo egon behar geha, eta hori elikaduratik sartzea bestela geho, medikamentuak eta bestiak, eta horrek gauza honak eta txarrak ekartzit, orduan, lehenuo forte hotia, oso garrantzitsua. Mila esker, Amaia, gurian jarraitu berau. Hauen murrizten nahi zaigu. Etzaigu lehortu berre, baina bitu ze testura goxua hartzen nahi da, Bai, ur pixka gehiago botako jot, eta gero berba gure, bai, zehaztetena nahi da, lehortzia. Zatik, gero botatzen diunien hori askua, orduan azkenengo lehorpuntxu hori emango jo. Jarraitu beharreak hemen, hemen daka zuri gailua, azeno joa zuritu, eta makeitxotan ningo jaure bai, bale? Eta gero emango jatenak, boltxo bat, eta bolontan bertan, hordakaken, baratzuri hautza, piperra hautza, kanela, dana ez bota, bakoitzetik erdit jaola. Dena naztu, eta barazkik bertan naztu ingoitugu geho tempurati pasatzeko, bale? Venga, hoi zure kontu, eta nin biharretena da hemen, sarta jatea, hori joa berotzen juteko pixkanaka, eta lasai jungo naiz, baita baratzuri fresko hauek txukuntzen, eta dena aurreatzen. Bueno, joko olimpikotan, zenbatian egontzea orduan? Hoi, galdera zaila da. Rio, Tokio, esan dezu Frantzin, Parixen, zen gehiago. Nik lehenengo jokun sentsazio dauket Londresen izan zala, paralimpikotan. Antxe honginean Richard Oribekin dokumentala grabatzen. Eta bizpairu astez, igual 15-16 bat egun, haren familiakin grabatzen, Richard jarraitzen, lehiaketak kubritzen, da, pixka lehenengola dokumentale girone nenbilela. Baina guandik ordu netzina esatari bezala, Juno. Ba nintzen kazetaria, baina nintzen jun nolabait, kazetaria akreditatu kobertura informatibo bat egitea. Orduan, netzako hoi baditu nolabait joku batzuk, baina, gerora ja, etorri zian Rio hor bai, akreditatuta egon ginean, han izan zan lehen aipatu duen, Maialenen urrea, eta, joku olimpiko batzuk behar bezalakok, ez? Geo Piontxan etorri zan, 2018, Ego Korean. Oso herrialde xelebrea, gastronomiko kire, Asian eta lehen aipatuek ez, olako ekialdeko saltxa, joan egia esan, jale honak eanok ikarri gozatzeko. Jun berda hori, palagarrakin irikita, bestela jendia hola espezia gabe, orduan gaizkia bila. Eta han, igual lehiaketan, zean, Ego Korean junda zeban, sopa muguko bat, eta narrait puxika raro batzuk, eta jarin baratzean, bestik etzuan. Eta hantxe bigarrenak, eta geonik, beti zatet, oixe ez, bi joku ikia bezala dala, Tokion ingenuna, ez, olimpikotan egon, geho gaina pandemiagatik angeatu ginen, da geho paralimpikoak, ez. Eta Parixen gauza bia izan da, olimpikok eta paralimpikok, eta oso kazetari gutxik iteitue bik. Normalena izatek, jendiak gehiago mirestik elako normala eta paralimpikotan jatxea guteituko, ze? Zorionez, hoi aldatzen nahi dek, nik esan nikek, Japonen gu izan ginela, ezautu genitun guztin arten doblete ingenun bakarrak, eta oan berrez Parixen jatu patu diola batzuk bi jokutan egon dianak, orduan pixkanako ire aldatzen ari dek, bai. Eta hoxe, eta gehoia, azkeneko biok Parixen, orduan, zazpi olimpiar joku, esaten nik. Zazpi, orduan, Naiz eta ziklo olimpikoei behi da, Londres, Parix, lau izango ituak. Ados. Bueno, eta hor azkenian ze, gehiago gozatuek dokumentalak iten, gustatzen zeik esatari bezala ibiltzia, edo... Ignola gozatzek gehiago, 10 minututan bazkaria prestatzen, o 2 ordutan prestatzen? Txikitat guantxe Bik segatek bere xarma, ez da? Bi segatek bere xarma. 10 minututan batutan asko gozatzek, baina gero 2 orduetan zin igual jaten gehiago gozatzek. Netzako osontzeko adek, esan nahi. Zin gehiago maite gaita, ama. Kazetaritzak askotan, patekotasun izekak, inigo telefonoz sartu edo hartu katxarroa, eta domina kontatzea irrationtan, da, pim, pam, pum, pam, pim. Dokumentaladek urte bete, 2 urte, 3 urte,
Jun, grabatu, ikusi, Batzutan aztertu, bueltak eman. luzeitek, baina beste erabatea sakontzituk historiak, ez da? Bazeoko lapxika kontzeptu bat slow journalism edo kazetaritza geldoa, slow cook eta bazeoten bezala. Eta, bueno, dokumentalak badu hori, beste pausa bat, kontatzen nahi ezin historioi beste mugatea zautzeko aukera, eta, bueno, egia esan bilak gozatzi izkin. Bilakin gozatzen. Eta adibidez, nola zituan nire esatari lanak? Nola indituan aurrenengo urratzak? Jo, bani hasi nitzuan oso gazte, 14 urtekin. 14 urte txokin? Bai, kontuadek ni ziklismo biltzen nitzuan, hori den ere frustrazio nauzia, turrak horritu izana, eta antolozan horiako ziklismo eskola zeok, eta betire antolatzen zizkien, juvenilen, kadeten, afizionatun da besten karrerak, eta speakerra lortzea gauza zaila izatez. Tarteka David Beramendi, tarteka Aitor Heldu haien, baina oikeia irratin zeuden lanen, eta liatuta, eta antxe denak esartuta, eta bueno, baina naia saiatu zen, eta naia esantzun berriz etzula speaker lan ikingo. Etzin goxatu, ose? Ez, etzin goxatu. Eta urrena, ni umemoko bat, bueno, inerz badao ni saiatuko naiz. Eta gainak, anaiak ezin bai, nik bai. Ni hori gertatu zitek askotan, Anaiak ezin duena pixka grina gehiokin hartzek. Bai. Eta orduan, alaxi zantzan, oso gaztetxo, eta ja, 15-16 urtekin, karrera, crossak eta olako histori desente aurkezten itun speaker bezala, megafoniantzako. Eta ja pixkanaka, bueno, momentu baten ze karrera ikasita ez, buru neuken ingenierio izate hori baztertu nun, eta ikusentzunezko komunikazio ikasi, eta pixkanaka, Tolosako Atarin, geho Teledonostin, geho ITB, Lendabizi honitzan, speaker bezala eta horren arira esataritza ikasten hasi itzan, Bai, kazetaritza ikasteko nolabait neburua konbentzitzeko aitzakia olako aldaketa bat ipentsazak telekomunikaziones ikasten denean. Eta baten etxea junda, igual... Enauk ingeniero izango, guain telekomunikazioa, igual psikologia o igual kazetari, eta etxen krisi izan zen, baina bazeo nolabait aurrekari hoi ez nik ja orduako 3 urte bane matzan pixkate, gutxo erabera moldatzea izen hortan, ez? Izango 14 urtekin kiston lan haiten nianik, nian ingo zeuraski, baina, bueno, motionek errestasuna badiko. Itzeiteko errestasuna ni usteat, hortzak ez eusanetik kakela ez da, Egia esan oso gaztea zinitxuan, guraso gerradu nahi tuk, eta nahi amak esate zianik, sin embargo, ja 14 urtekin esaten niala. Hainbesteko igualetzuan izango, baina horruentan, oso txikitatik asko itzin diat. Eta holaxi izan nuen, geho karreran sartu, eta pixkanaka, leku batea bestea, kiroletatik kanpore bai, eta, bueno, Eta orduan, kiroletatik kanpore bai, baina zei ikutu kiroletatik kanpo, ia beti kirolekin ibilia izmurgilduta. Ez, esan dokumental gintzan euskeran inguruneen bat dokumental egin ditu, baina txonekin koprodukzioan, euskera munduan beste nahotan, oaintxere migrazioan inguruko dokumental bat grabatzen nabil, egon naiz eta bueltatuko naiz bain Kolombiara urtea bukatu aurretik, Venezuelan grabatu nahiko nuke, ez da berrexe goera bertan, hortxe nabil, eta geho neoneke egunero naiz irratiantzako bigarren kafe izeneko magazin bat zuzentzen dut, han ere gaiak kiroletik erabat kanpo daude, horren, bueno, txaketa asko dauzkit. Ona, baina azkenian esatari muguan, olako lekutan ibiltzen zenean, hola, ibili berrek, ez da? Batzutan alde batetik lanak atatzitu, bestian bestetik. Eta denetik pixka jagitea beti zetorrek ondo. Eta geho gutxi aspertzeko ondo, tortzeko bai, ez da? Gauzak aldatzen ibiltzen gaitu genean, azkenian goxatze, ju gehiago. Bale, hemen 3 osagaiak bota izkilat, guain. Hau barrua. Barazkik barroa gota eta sardezkakin dena naztu. Sardezka eta goiarakin. Hor dazkak, hau kenduko ite mendikan. Ondo. Eta, hoi gutxi balitz, musika talde ere bakak. Baita ere. Noizen saiatzen, noizen bat denbora hortik biltzeko. Pentsa, Parisen hotelen gitarra banean ekin. Bai, viajatzeak ondola normalen gitarra ematit, horrekarriten hori gaina, gitarra txiki xamarradek, eta betire muitzeko da erresagoadek, eta sandiak goierata. Lasa, eskukine garbiz eskago, osak. Bai, eta, bueno, justu beti gauz askokin, da. Baina, bueno, gehatze gehan, saiatze deu, taldekideke denak etxetiken grabatzeko nahiko teknologia gaitasuna badu, eta orduan askotan kantuke, ni grabatu etxen, Anderri Biali, Anderre hemen ontzan, Ander Zubila, Anderrek etxen gitarra grabatu, pixkat itxure eman, bateria grabatuko deu, Juanjoi bajo eskatu, da ole biltzega, pixkat. Bueno, modu ez oso erromantiko baten, baina modu pragmatiko baten, hori da aukeun denbora eta aukera, eta holaxe, tarte ateatze deu, eta baina urrin gaur bertan baket kontzertu bat, etzire bai, eta baina urri parte hontan gehiago, eta bai, gelditu gabe ordu. Eta nola emateik, etxian nire eseitza, alaiz etxian, oloikitek, Iesan nik sofa ez dit ikutzen. Sofa ez dit ikutzen. Bai. Loba ite, jende, hori aldeketa, nik 8 ordu nahiko sagrau baino, gero. Gio ja, tama, alta eta gora. Bai, eta egunen bukaera arte gauzak egiten. Ondo.
Bueno, nauzi, hemen txe, lan asko aurratu ditugu, gero tempura ingo dugu, oie bertatik pasata prejitzeko. Hemen, inbiar deuna, betu hemen jarriko ditut, oie askoak hobeto pasatzeko. Esan dizutena, hau patatan fekula da, baina irinakine ondo geratuko zen, horrek beste ikutu bat ematio. Pasako ditugu denak bertatikan, gero prejitu eta saltza hontaz hartuko ditugu, bai lima, hemen baratzuri freskuan berdiekin, eta sesamua bai. Eta ingo deuna da, Aitor, egurenen gana jungo gea bitartian, eta bertan, beti baratzeko historik ikasten. Oazen bere gana. Aitor egurenaz, hemen gaude, loiun, moga barazkiak eta gaur aurkeztuko izkizuet, azenoria. Ezin premiatuena, edo zertarako erabiltzen dugu, gordinik, egosita, saltzetan, azenoria, goazen. Azenoria, barazki guztitan erabiltzen den apiazio familitako barazki bat da. Barazki preziatua. Eta hemen dugu, gure azenoria. Aitu ze politxe, pizkazekin normalki ez. Hau lurretik aterata da, eta hemen dugune. Begiratu, ze gauza polite. Ezin duzu izaindu, baino hau itzela. Eta zenoriak, momentu honetan hemen duguna dire arruntenak. Ez, betikoak guk normalki erabiltzen dugunak, laranjak. Baina kolore askotako daude, bai beltzak, bai moreak, bai urdinak, bai gorriak, horiak, denetarik, iaia denetarik. Eta gure inguruan normalki erabiltzen dugunak laranjak dira. Eta, kuriosetatez, hau datozte Holandar errege batek lehiaketa bat egin zuen, eta irabazi zuena zen azenoria laranja. Azenoriak urtean zehar ekoizten ditugu. Ez dauze arazorik, gaur egun plastikoa dugun egutegian, urte osoko produktu bat da, baina bere kalean izan ez beste usta bat badago. Normalki martxo inguruan erein egiten da, eta gero ekainetik aurrera hartzen da, 2 urteko landare da. Eta egiten da bena, lehenengo urtean, sustraia, loitu egiten du, eta bigarren urtean ja loratu egiten dire, garatu egiten dire. Udazkenean erein dezakezu kanpoan, eta gero udaberrian kanpokoak batu egiten dituzu. Baina negutegien izan ez, urte osoan ditugu. Azenoriak ekoizteko, ez da gauza asko izan behar. Ez zaio asko gustaten beroa. Nahiago du ezetasuna eta epeltasuna beroa baino. Horregaitik batez be, guk ere egiten dugu udaberrian eta udazkenean kalean. Barruan neguan egiten dugu. Baina batez be, ustak urte osoan izateko udaberrian bai udazkenean egin den, ez dauz normalki arazorik. Eta ura, hori bai, behar du. Ura eta lur sakonak. Nahiko ondo landuta, eta guk erabiltzen dugu batez be rotazioan azkenengo momentuan. Nutriente guztiz desegindak dagozenean, hori da bere momentua. Bai patatak, bai tomateak, bai denetarik azak eta guztiak pasaz gero azkenengoa errotazioan azenoria. Ezaguerrein aldetik, azenoriak ur asko du, zuntza, vitaminak, A, C eta E ditu, energia asko, baina kaloria gitxi. Eta sustraiak ze duten? Betakaroteno dute, asko gainera. Eta zertarako balio duen horrik? Betakaroteno laguntzen dio melanina ekoizten. Eta horregaitik oso komenigarria da hondartzara joan baino lehenago, azenoria batzuk hartu. Eguzkia eta. Eta sukaldaritzan, dakizunez, azenoriak erabilire asko ditu. Batzutan egosita, gordinik, labezune, eta Mediterraneo aldean adibidez, azenoria moreak ospindute erabiltzen da askotan. Ez da normala hemen, baina hor bai. Gure produktuak non hartu ditzakezu? Badakizunez guk saskita saltzen dugu gure kontsumo taldean, eta gero bizpahiru dendetan, inguruko dendetan, eta bizpahiru azoketan. Joseba, kuadrilla, gaurkoz, amaitu egin dugu. Hau izan da guztia. Hemen dugu gure azenoria preziatua eta gora zezue, moga barazkian gaudela. Venga, barazki ekologikoak aurrera. Agur!
Aitor, nausiaiz, eta ai ama, ze baratza politakaken, dena puntxa-puntxakua eta zena joak. Ez da erresa zena joanak ateatzea, gure baserri noiz bai landatu izan ditugu, eta me katxizla, martana, enbede zuzenak eta ateatzen dira punta desberdinekin, bestia okerka, bestia hua, hombre, baina txenindako eta hola ekologikon da, dia, eta beste fruta bat ematek, o beste, bueno, tuberkulo bat kasu gundan, baina, ez que jaten dezu, ez dakit, bueno, danakin gertatzean bezala, benetako produktua, benetako zaporia eta benetako elikagaia. Mila esker, eta gurean jarraituko dugu. Hemen txebitu, hemen zuri behiragatu geha hauin gabe, imeritutena da. Hemen di pasa, rigitu eta saltza betu ze puntxu hartzen nahi dan, ja zuzenian saltzara sartuko dugu. Gio saltzan esan duen bezala, lima, baitare baratzuri freskuan berdia eta sesamua. Eta zugungo zea tempura prestatzen. Vale. Sardezka bat emango jate bai ura, eta jungoiz botatzen area, pixkanaka, bale? Gatu berdik testura... Ur pixkat honea bota, eta eko bazki hemendi pasa. Eko bazki hemendi pasa, eta prejituko jau niko jasko bukatzea tenien prejitzen, bale? Hemendi pasata, nik hemen utziko iskit. Ez, iko irintzak, txukun jarri, puntuan jarri, eta gero ja pasa eta zuzenian prejitzen botako iskit, bale? Venga. Eta esan de talde baten jotzekela. Bueno, abesten dek eta gitarra jore bai. Nola izena du taldeak? Postal kolekzionistak. Postal? Kolekzionistak. Bai, ama, eta postala kolekzionatzen duzu, o zeatik handiko? Bia, Parisetiken postal desente atzu bialdu itut, bai. Baina aurreko diskoakin jolas moguatin genuen abestia bukatu gabe zeon, gaur jokoeten hau, Palestina iskinitako kantua. Eta hori jende esan, bueno, disko eroste bali mazuek postal baten bialduko izeu, abestia deskargatzeko behin bukatu deula. Eta hori Parisen, neola, bainate igerabide lagunaken hasten bukatuzun, eta antxasi nintzen, postal batzuk iten papeleria baten, eta... Euk postalak iten? Bai, kao, nahi genuen, men, historia da romanegi izeneko margolari mexikar baten kuadro bat erabili deu, Palestina komunitateakin oso harremanetan dagoen tipua da, eta hori irudio iabilita antxe Parisko papeleri baten postalak egin, haieke bidali, zigilu gehosi, eta, bueno, nahiko saltza, baina, bueno, jendek eskertu dut, egun notan, baina laste batzuk, baina iritsi zian, kantua kaleratu baino behan duzio, baina, bueno, postalen tempoako joxe dira. Gaur egun postalak, igual gilenu egizte izi postala mañore bai, bai, baina, bueno, gehi ilusio ito betxen hola guztoien postala topatzea. Dudi gabe. Bueno, eta zenbat abesteo, zenbat diska atea alde zueo, ze kontzertu esan dezure bazka zuela guain? Bai, guk 2019 atearen lehenengo diskoa, azken gaua irian, Mexikon ere hasitako abesti batetik eta hortik sortuta, geho 2 urte eta bagoi utxak izenekoa, eta lehen urten Durangoko azokan estrenatu genuen ezusteko kantak izeneko 3. lana, pixkate aipatu eten hau, postalakin bukatzen jundana, eta nik uste nahi gabe horrek emango gaitula ezusteko kantaken 2. zati bat sortzera, eta horrekin pixkat jarraitzea egiten. Zer zeate taldian? Taldian 5 geha, bateria... Zer instrumentu dazkazu hor? Baterian Julen Goikoetxea, Ander Zubila gaipatu dugu gitarra elektrikoakin, Juanjo bateriakin, Eneritz piano eta hotxetan, eta nineu, eta... Hortxe gabiltza, da honeko urte batzu jotzen, eta gero tarteka bakarriken aitzen naiz, deno aipatu izut, gaurre kontzertuan nula, eta hor zornotan nahiko naiz Kristina Berasainen Sahararen inguruko liburu baten aurkezpenean, nik ebauzket pare bat kantu Sahara egindakok, eta, bueno, antxeko kontzertutxo batzuk, gero... Ose, ura gehiagi botatzen? Igual bai ez, ja. Bueno, ema jokola, ema itzok, guain gurmito batzuz eskak, etxio kuido ikan, bariatxo bat emango jat, eta tempura finiateako zaigu gaur, lasai, etxio kuido ikan. Honekin emango jok eta listo, bale? Oiak, naztu lasai, takara. Ondo, orduan, ez egin dundik atatzeken denbora, nik uste nian gauza askoiten izkiala, eta hemen utzen diak guain, 3 gauza garrit izkianik. Ez ditu gutxi, Neatxo Manolo esate zian ofizio askoko gizona goze zakatze bola. Bai, Eta, bueno, hoi pixkat kontra esaten obiz izan gaitu. Gu goze ez gaitu kakatuko, Galdurez gaitu ingota. Bueno, hauek, vuelta eta vuelta, azalak urruzkirri jarri eta hor bukatuko dira egiten. Kusiko zu eze gauza jarra. Venga, iepala, barroa, eta barroa. Bueno, eta orduan, badakazu, beste proiektu ikan eskuartian, zoze utzi alde utxintxiliga, edo ez? Ez esango nuke, musikakin oixa disko berria pixkanak aldantzen goazen, kantu berrik eta gozkeu, Durangoako iritsiko tegean, Durangoako bila eta eskaz faltaia, eta bestela pixka lasaiao, gehore aipatu izut, beste Amerika Latinan da grabatzen abilen migrazio krisiaren inguruko dokumentala, baina hoi igual 2025, 6, etzekit. Baina Kolombia jun behar dit, hor darieneko oianen grabatzea, Panamako muga hortan,
Venezuela jauna ide, orduan nik uste denbora... Kriston esperientziak izango dituk, ezta? Bai, egia esan oso esperientzia gorrak han bizitugenak. Tren baten gainen Mexiko osoa zeharkatu eta jende asko akatzen ikusiun jendek, edo seme-alaba galdu, edo... Oso historia potente dituk, bai. Nire Perun flipa benian. Perura juni ditzanean, han hegoaldetik iparrean jo junginan, da esan, honena, autobusean jungo baituk. Ai ama, ze lio dekango autobusetan ibiltzia, jendea izateken ateliatu gainetan sartzeizki sakuak, barroa mila gauza sartzeizkile, ez dakit, gio kontrolak pasa, bestiak esatezu. Azkenien beste misimu mota bat, ez da? Bai, ala izatek. Ulertu berra zioke, talka kultural hori, eta baina bai, gorra izate batzutan. Bueno, nik hau, emnea botako ziot lima, esandako beste biosagaiak, gio bertan, tempura pregitzen hasiko naiz, eta zu gitarra hartu, eta irrikitan gaude, zea besti kantatukoek. Hoxe, Palestina herri zapalduen kanta. Vale, zandeken azkenengo abesti hori atea zuena. Hori da, hilabete kaleratu denun, eta horrekin, egia baintxe, single berria da. Irrikitan, gitxauek entzuteko, irrikitan. Bueno, hauek, bertan agota, iepala. Kuze zue, azala nola, azte zailo nola, patatan fekulagin. Kistona gelditzea, kistona. Bueno, hau kanpora, esan deun bezala. Iepala. Eta ina ekenian hasi. Nork abestuko te dio Bihar Palestinari Bartzez badute utzi Ahots bat bera bizirik Minak ez badu lertzen batuaz Ez danak baren gauerdiko beldurraz Arresi honen lora Gure ahotsa bedi Zapalduen olerki Genoziden legea Izango da behingoz Ametxen amildegi Gauerdiko malko bi Herri zapalduak soilik Abesten note dio Herri zapalduari Deldutan lepotik Ez dut eskuta ez besorik Gaur ezin defendatu Ez den aitaren etxerik Ez baita zutik Jaio gintuen herririk Maitatu genuen lekutan Gaur ez da Palestinarik Gaur ez da Palestinarik Herri zapalduak soilik Abesten note dio Herri zapalduari Heldutan lepotik Ez dut eskuta ez besorik Gaur ezin defendatu Den aitaren etxerik Ez baita zutik Jaio gintuen herririk Baitatu genuen lekutan Gaur ez da Palestinarik Gaur ez da Palestinarik Nagusi, azteko eta behin, zeagotza polita, goxua, eta holako abesti gehiago berditu, ez da? Holako abesti gehiago. Zorionak eta eskerrik asko hiri, gore handi bat. Behitu hemen, zegoia asko berezi jain jaun, Beste alita jarriko ju hemen, hau horrela xe. Hemen, tempura bekateak oitugu. Eta... Tempura fina. Tempura fina, baina fino, Behitu zak ze kurruskari honatea zaigun,
Jola sai launa, jarraituko dugu den apregitzen danak nahi duta jan. Mila esker, Plazer hore bat. bat, menizatia, Hoxe, utxezkatako. niri. Hain asko. Inigo Laboz, nauzi. Eta hemen txe, olla askua, ekialdeko erara, tempuratxuakin gainetikan. Launak, bihar arte, biharrez ostirala, ondo pasa. Eta nun ibiliko daiz gaur? Gaur, Zornotzan, Kristina Berasainen liburu aurkezpena. Adi lagunak, aio.